Ez dut jai eskatuko lanean udaletzera joateko? Maginatetan entzun dugu hau. Gaur egun, gero eta beharrezkoagoa da administrazioaren eta iritargoaren artean komunikazio kanale errezak zabaltzea. Zure ordutegiak administrazioaren ordutegiekin bat ez datozenean, dei bat egin edo e posta zerantzun bat jasoa alitzatea, ez da ba asko eskatzea ez da? Esate baterako udala hogeta lau ordutan irekita egongo baritz bezala jokatzea, baina aldiero irekita egon gabe eta etxetik mugitu gabe. Ba, hau guztia, beharrezkoa izateaz gain, posible da gainera. Izan ere, logikalainek erakunde publikoen esku usten baitu, edo zein momentutan irritarrek, beraiekin harremanetan jartzeko aukera modu erraz eta erosoan.